Bale, no, y de pro día chisquetan, estamos nuevamente era maiatzeko bazkiren sosketa, bueno, bazkiren sosketa ikusteko. Pantean ikusten dezuten bezala ilonetako bazkideak onako dira. Eta, bueno, lehen hau tiziko goraziko izuet, beti bezala, zerta oinarretzen den bazkietza sistema. 10 eurogatik bazkidiz egin zaitezke gemera untzian. Eta, bueno, hilero, urte beten zehar hilero jolas baten zozketan parte hartzeko aukera duzu. Jolasa daukagun zerrenda handi batetik jolas gustokoa aukeratzen duzu. Kasualitate bat zerrendan inor gustokorik ez bazenuke aukerako, ba bueno, guk prezio muga bat jartzen dugu eta bueno, zuk ikusten duzu ze jolas erostean nahi duzun prezio muga horren barruan. Eta, bueno, zer lortzen da bazkide egiteaz, da, bueno, gure proiektuari bultzadatxo bat ematen diozu. Eta, bueno, zozketaz gain, orain momentuan ez dauden, baina otorkizunan jarriko ditugun, beste zenbait karakteristika izango dira, ba, adibidez zenbait zerbitzaritan zerbidea izatea adibidez, eta beste ezaugarri, ba, bueno, bidean diren. Eta, bueno, besterik ez, daukat gehiago esaltzeko, zozketako ordua da. Partartzai guzti hori sortirik onena opa dizuet, eta ikus dezagun hori den irabazlea. Eskataratzen nahi da, ba, bueno, 8. bazkila da irabazlea. Zorionak hemendik, zurekin jarriko gea kontaktuan ba, nahi dezun jolasa aukeratzeko. Eta beste hoi, ba, sorte honena opa, eta ea urrungo hiletan tokatzen zaizuen. Eta bueno, besteri gabe, hemen usten zaituztet, urrungo hilean ikusiko gea, eta ale ba, agur.